korapilo bat katestarrian, ez da ja urte batzu badazkau. Karo, emakumea naiz, orduan esan da gabekoak, esan nahi ditut. Gusten, ja ez da korapilo bat, ez? Lertu baino lehen, zenbat hitz utzi ditzazkezu hor tragatuta. Emakumea oin zer da? Naiz, ez naiz? Igual esan duzu, mira, eske extraterrestrea zea, extralurtarra. Hizkuntza berak ere, korapiloak sortu dizkit. Euskaldun zar elebidun euskara nabarmentzen delarik, bizi. Euskaldun zar oso elebiduna. Euskaldun guztiak dira elebidunak? Bai. Oire, umiak. Korapilo asko sortzizkizu. Inoiz imaginatu ez nitunak bota ditut. Unia ditu da dati. Nahi umeak askotan urduri jartzen dute. Oso esango dugu, 6, 7, korapilo pilau. Helduentzako saio bat. Familiarra ere ez. Giro musikal. Ordu betekin, uste, gero lumbalgia eta bizkarriko mina eta hola ez, hoi deitzeio, baina korapilo bestik ez dira. Osa, behar dezu, bizitza esperientzia bat, zen, korapilo bat, gehiago. Korapiloak bakoitzak ere baditu, orduan behar dira zenbait korapilo zure bizitzan, igual saioa jarraitzeko. Korapilo bada bizitza.